Bat, bi, hiru, eta. Rogei aldi hontan etxea, bihurtu zaigu kaiola, baina ikasten jarraitzen dugu, egunero edo nola, eta Facebooken joni begira, egiten dugu kirola. Jakintza baino askoz gehiago, baita gure ikastola. Abesti eta ipuin artean, umeak dabiltz gustora, koskorra goi pantaila aurrean, joaten zaie denbora. Ikasle eta irakasleek hazen olako ganora. Animo eta musuak denoi, dena ondo aterako da. Tanua ahaztu garai hauetan, familiaren babesan, eskola zuek gabe ez dauka, inondik ere erresa. Saia gaitezen alde batera, uzten tarteka estresa. Ta elkar zainduko dugula egin, dezagun deno promesa. Ikasi egon eta jolasten, pasatzen dugu eguna, pantailaten beste aldetik, ikusten dugu laguna, eta balkoitik balkoira sortzen, txalozarten oi hartzuna, merezi duten haiei bidaltzen, diegu elkartasuna. Naiz ta birusa aske dabilen, naiz ta egin nahiko gaiz, goizero jaiki beharra dago, indartsu morea laiz, berriro bueltan izan gaitezen, dena bukadadin garaiz. Zuek bezala neroni ere, etxean geldituko naiz. Apa jakintza! Musu bat handia